Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Euskal City saiora. Bi lagun arteko solasaldiaren lekukoak izango gara. Dena den, saioa etorri aurretik ez zuten elkar ezagutzen. Eta hemen izango dute aukera bata bestearen errealitatea ezagutzeko. Euskararen esperientziak, lanbideak, beraien herrien ezaugarriak eta berezitasunak, holako gauzak. Ezagutu ditzagun gure gaurko gonbidatuak. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, eta zu? Oso ongi. Aber, no zaitugu? Ni Aitor naiz, Aitor Beruetekoa. Beruetekoa, bale. Basaburuan. Hemendik gertu dago edo non dago kokatuta? Hemendik iparraldera, 35 kilometrora edo behunen da. Bale. Eta Euskalduna da? Herria bai. Eta hor... Gero da zailtasun gehiokin edo, baina ez. Euskalduna. Nahiko Euskalduna. Bai. Eta nekazaria zara, ezta? Bai, esarritarra. Eta zure lurra lantzen duzu edo beste baten lurra edo... Ez, guk etxekoak ditugu eta lurrik berez landu ez du egiten, ardiak eta behiak. Bale. Oso ongi. Eta haiekin ere euskaraz egiten duzu? Batzutan bai, baina hitz egin asko ere ez dut hitz egiten. Oiu batzutan, baina hitz egin ez. Oiukin. Horrela, posik, aztiko dira, ez? Bai. Zurekin. Eta normalean gustora, solastu nahi duzunean, herrian nora joaten zara? Herrian gustora hitz egiteko? Bai, lagunekin edo, solasteko? Ez da, kalean bertan nik uste hobena. Norbait harrapatzen duzunean, bertan hitzaldi bat egin da. Hori da honena, ez? Eta neguan igual... Hitzaldi motxagoa eman behar, baina bestela elkarrizketa, bai. Bale, hemen aukera izango duzu, gustora egoteko eta aritzeko euskeraz. Eta horretarako behar duzu beste solas lagun bat, ez? Ea nor etortzen zaigun. Hemen egonen gara, zer zaitez mesedez. Bale, eskerrik asko. Aitor Arangoa naiz ni, Beruetekoa naiz. 29 urte ditut, lanbidea Basarritarra naiz. Euskalduntzarra naiz, txikitatik hartu badut. Etxean denekin, herrian ere ia denekin, inguruan ere bai, eta gehien bate tokatzen zaie kanpora joaten naizelaik edo bestela administrazioko jendearekin edo horako. Bietatik. Anaiarekin beti ika egiten dut, etxeko gaineko egin zuka eta gero ere gazte tartean ika erabiltzen dut, baina bestela zuka normalean. Ez, erabiltzen dudan euskalki bakarra gurea da. Hori bai, beti ere joera dugu ibiltzen garen herritan ere nolabait moldatzeko edo gure euskalkia. Ez dugu osotara gure egiten, baina normalean euskalkia gure. Eta gero batua ere aldin. Baietz esango nuke. Badira nolako herriko ostatua eta beste jende batzuk ez dakitanak, baina bestela bizi lasai egin daiteke. Kaixo. Kaixo, txaldeon. Zer moduz? Oso ongi? Zu? Ongi. Konta eguzu nor zaitu? Joseba nauzue. Eta? Iruñeko naiz. Iruñekoa, ze auzotakoa? Barkatu? Auzotakoa? Bale, Donibanekoa. Donibane, bale. Eta irakaslea zara? Bai, irakaslea naiz, bai. Euskaraz ematen dituzu klaseak? Bai. Eta ze ikasgai irakasten duzu? Geografia eta historia. Bale. Orduan ja helduekin, ez? Bai, helduekin txikienak 11 urte, baina batzuk izan, bukatu artean 17 edo, bai. Nerabeekin, ez? Nerabeak, bai. Eta institutotik kanpo euskeraz edo gazteranez egiten dute haiek? Haiek, erabat erderaz egiteko joera dute. Bai, gainera, hemen dagoen egorarekin, bai.
erderaz egiten dute. Orokorren oso gutxi dira beraien artean euskaraz egiten dutenak. Ja, esaten dute igual urrengo belaunaldian, ez, aldatuko dela, ze, bueno, ja gurasoak euskaldunak izango dira, eta orduan ja, bueno, joera hori... Ez dakit, oso zaila da, ni batzutan eskorren ez, uste batzutan baikor ez dakit, oso zaila da. Ja, bueno, Bai. a ber, Zaila. espero dugu Bai. aldatzea, ez? Hori Espero nik ere, aldatzea. eta batzutan ikusten da, 20 eta piko urtekin batzuk lehena euskaraz egiten ez zutenek, oin hasten dira, geroago, Ja. ikusiko dugu. Bueno, ba, zure solas laguna aurkeztuko dizut, ez? bai. Bueno, ba, hemen duzu, Aitor. Eso, Aitor. Eta, bueno, bakarrik utziko zaituztet, eta presa odete, elkarri zuen euskararen esperientzia kontatzeko eta zuen herriko eta auzoko enbasadore onak izateko. Horla saiatuko gara. Vale. Vale. Venga, ba, Zongi. disfrutatu, eh? Vale, ni esker. Aio! Joseba Jaso dut izena, Iruñako naiz. 55 urte bete nun, orain dela gutxi. Irakaslea naiz. Euskaldun berri, naiz eta orain dela urte nahiko ikasi berri. Bueno, une honetan batez ere lanian eta gero nire alabarekin beti. Gero Iruñan bakizu zaila dela eta lagun batzukin, baina bueno, oso lagun konkretokin. Jo, oso galdera zeanik jende guztiekin nahi nuke, baina bueno, hemen batez ere Iruña herrian ezinezkoa da. Ikas du kontrolatzen, ulertzen dut, baina ez. Batu eraz, eta gero, bueno, iparralden ere ikasi nuen, da, bueno, joera hori badu neurri batean betzen. Gero zeiatzen izan menez egiten gehiagirik, baina, bueno. Iruñan, ezinezkoa. Erabat ezinezkoa. Bueno, bitxia horrela ezagutzea. Bai. Aitor entzun dut, bai? Aitor, Bueno, Joseba, oin ja benetan, Joseba. Bueno, ni bapatean erran zieten hona etortzeko, eta ber mesedez etortzeko, eta bueno, bale. Bueno, nire berditzu oso, ez nekila nora heldu nintzen, eta bueno, ongi. Nire zieten, bueno, euskaldun bat aurkituko oso. Estea, zarra, neska, mutila, euskaldun zarra, euskaldun berri. Ni euskaldun zarra. Ni euskaldun berri, bai? Bai. Eta asko kostata euskaraz ikastea? Bai, kostata bai, baina gogoak azkenean horrek bultatzen zaitu. Oso gaztetetik hasi nintzen ikasten, eta, bueno, kostatu zitzen nahikotxo, Eta, bueno, nik uste dut, egin behar nuen gauza bat zela, eta barrutik sentitzen nuen gauza bat, eta bai. Beti gogatzen dute lehen aldia norbaitekin euskaraz hitz egiteko aukera, euskaldun zar batekin, benetan aukera edo almena izan nuenean zenolako poza izan nuen. Baizta. Guk askotan txikitatik hartu dugunok ez gara guartzen ere zen nolako esfortzua suposatzen duen hizkuntza bat naturaltasunez hitz egiteko gaitasunen hartzeak. Guk badugu justo kontrako, nolabaiteko enbidia. Ito hauek, txikitatik badakite eta esfortzu egin gabe, bai, normala da. Eta gero, nik adibidez, badakizen nolako esfortzu egin dudan, eta arrun jendea ikusten duen euskaldun zarrak eta erderaz ari dienean, zutan jartzen ez. Zut ulertzen. Nire zutan jartzen ez. Gehienak, asko behintzat gazteleraz ere gaizki aritzen dira. Hori da bigarren parte. Ez duena ere. Ez diakin eta gaizki ongi aritzeko aukera izan, eta hain gaizki nola aritzen dira. Berein ez diren hizkuntza baten gaizki. Bai, gaizki. Gutxinez ongi ariko balira. Eta zuz etxean gabe egiten duzu eta herrian guztiekin edo guztiekin. Bai, ni ume-umetatik hartu dudan hizkuntza hori da, euskara. Nik gaztelera eskolan eta bintzate etxetik eta herritik kanpo ikasi izan dut. Nire esperientzia justu kontrakoa. Garai horretan, Iruñan euskara iaia zen entzuten. Orduan nik ez dakit nola sartu zuten ikasi nenuela, utxune hori banuela, baina kostata eta ziren oso zaila zen norbaitekin mintzatzea. Gero, egia da hori nabaritzen da denborarekin gero eta jende gehiago hitz egiten duela. Nik batzutan posten naiz nire ikasle batzuk eta bain badute ja 25 urte, 30 urte eta beraien artean euskaraz egiten dutenean dizu jode zeinen ongi. Bai, askotan ez da jakiten ere gaztetxoa zarenean oso ongi ez dakizu zer egiten duzun ere, baina behin kontzientzia bat hartzen duzunean askotan orduan berriz ere hasten zara. Bai, hori da, mira, ez dakit nork erren zuen oin dela, gainera oin dela gutxi irakurri nuen, batek erraten zuen, euskaldunak egitea eskolan erreza da. Euskaltzaleak oso zaila. Eta orduan batzutan badago tarte bat ematen du, institutan hori bizi dut, nolabait hartzen dute ez dakit gorrotua, nolabaiteko eskolako rollo bat, ez da naturala, gero batzuk, beste batzuk ez, denborarekin hartzen dute. Alare, euskaldunak egitea erresa dela esan duzu, hori dio norbaitek, bai. Nik entzun izan dut ere, azken bolada honetan, euskaraz ere nahiko kostata ikasten ari direla ikasle batzuk eta ez dakit. Gero beren hizkuntza gaitasunak ere ez dute duen eraginik gero beren egunerokotasunan erabiltzeko edo.
Ez dute diren eroso sentitzen. Bai, nik hori ikusten dut. Eta oso nabaria da ez dute erabiltzen, eta orduan ez dute gaitasunik. Eta orduan bat ez baduzu, bestea, gero eta gutxeago. Bai, gero pedagogik erraten dute erreza dela. Hizkuntza bat ez dait ikastea. Gero erabiltzea, ez historia bada. Bai, azkenean, autokontu ere izaten da askotan, eta... Bai, nik baduzu hori egiten, ni adineko baten batola ikastolan ikasia, nik erdera utxan ikasi nuen. Eta gero, nik ezagutu nuen erdera utxan egiten zuen. Oain, bere seme-alabekin euskaraz egiten dut, eta elkartzen garenean ere. Zuek ja elkarrekin euskaraz egiten duzu, Ni batzukin bai. Bai, hori ere zaila da, behin persona batekin ohitura bat hartzen baldin baduzu, aldatzea, ez da erresa. Kasik erresagoa da, gaztelerako paso hori ematea, berriz ere euskarara itzultzea baina. Nik badut buruan persona bat, eta horrek horrelek ezagutu nuen 18 urtekin, 19 urtekin, eta beti erderaz, eta gainera ongi hitz egiten zuen. Baina gero, ez dakit, 21 urtekin berriz ere, eta berarekin, baina bakarrik gaudelean, beste inor ez dagoenean, bai. Gartzen garez askotan, baina bai. Bai, askotan ere euskarak edo, hizkuntza bat, konplizidade batean hitz egiten duzunen ere, beste esan nahi bat ere badauka, persona horrekiko hurbiltasuna edo... Bai, nik hori oso nabaria da. Nik uste dute batzutan ikusten da erderaz, eta baten jendea, baten bat euskalduna baldin bat, konturatzen baldin bat euskalduna zarela, gauzak askotan erresten dizu. Asko, bai. Hola, gertatzen da. Askotan pasatzen. Bai. Ni mendia. Denetatik entzuten dut. Asko ere ez dut entzuten, baina entzuten dudanean ia edozein musika mota entzuten dut. Gaurko egunen ez, garai baten akordeoiakin saiatu ginen, baina dago. Gustoko badut, baina ez dut tarterik hartzen normalean irakurtzeko. Hori, egunkaria eta holako gauzak irakurtzen ditut, baina aspaldian libururik ez dut irakurri. Ez gaur egun ez. Bai, bidaiatza gustoko dut bai. Azkenekoan, Liverpool eta Manchesteren egon du naiz lagun bat bisitatzen. Beti atzen du biten zaizkit, asik... Zuri osoa Iruñekoa zara bat? Bai. Ze duzu dagoa? Donibanekoa? Donibanekoa, bai. Eta ze martxa dago Donibanen? Ni hain nahiko despistatuta nago, alaba bat dut, 10 urtekoa eta nahiko despistatuta. Ateatzen naiz kafe bat hartuta oso gutxitan ateatzen naiz, ez pensa. Ziurazki bauzula zuk harreman gehiago herrian ez eta jende gutxego egon, nik dituanak baino. Bai, herritikek hori badute. Bai. Jendearekin harremana estuagoa. Behintzat, zu mugitzen zaren jende multzo horrekin, bai bada. Kasu dut, onerako eta txarrerago, baina beti oso jende gehiago hurbil edo... Bai, eta dituzunak ezagunak gainera. Bai. Auto bat pasatzen baldin bada, badakizu gutxi gara zein den, eta bestela kanpokoa da. Eta jazta, kitazun ez du asorik. Bai. Ni bau justo kontrakoa, bai, nerrondi batean kuadria galdu dut, historia askoengatik, eta hori, noaga lasai, eta norbaitekin ez badut gelditzen telefono hartu, eta oso zaila da aurkitzea. Eta oso azkenean bizi da, exageratzen naiz fijo, baina 40.000 persona inguru. Oso hundia da. Guberrian, Egun inguru biziko gara gaztez behintzat. Azte burutan norbait gehiago etortzen da, herriko seme alabak eta hien aurrak eta etortzen dira, baina hortxe biliko gara, egun bat lagun, beraz, pentsatzen alduzu ez ezagun pila dago dela. Oso poretu ez egiten duzu, hola behin lana bukatuta gero, dakite tabernara edo elkarte ez da gizertu zuen? Bada ostatua, elkartea ere badugu, baina nik berezik naiz horra gehiagoetan, zegia esan ez. Beti gainera baserrian ibiltzen garenok, beti badugu zeo zer, eta batzutan ere jaspertua edo, etxe da itzultzen zarenean, da gogo gehiagire askotan. Orain behintzat gainera, elkarleku bezala edo, hau beroetetik kanpo edo, behintzat basaguru mailan jarri da, Jauntxolasen taberna denda bat ireki zuten, han jende Justo pasan nintzela dela gutxi. Bai, giro polita. Han bai beti norbait aurkitzeko aukera baduzula. Kotxe hartu eta ara joan. Bai, 4 kilometro eskaz ditugu. Claro. Normala. Eta zer duzu, baserria herrian bertan edo pizkat aparta? Ez, herrian bertan. Gure etxak Elizaldea du izena, Elizaren ondoan dago da, antxe. Gero baditugu beste bi borda edoan ardiak eta behiak eta eukitzen ditugunak, baina... Eta zertan zabiltza ardiekin edo hori? Bai, aragitakoak ditugu. Orduan aurra, txekorra edo axuriak entzen dugu, tokatzen denean, eta
Eta duen uste arte. Eta ez eta asko biltzen zara beraiekin, ala beti daude, Ba, neguan barruan egoten dira. Neguan barruan eta, hortxe, maiatza alde hortan edo normalean, dago neguraldiaren arabera batzutan lehenago, bestatzutan beranduago, baina kanpora ateratzen ditugu. Oso, paseatu beraiekin, baskalekura edo larrera eraman. Baina eramanten ditugu eta han egoten dira. Bai, gero gauean ez ditugu normalean. Ez. Bale. Denak larre guztiak eta soro guztiak herriaren inguruan ditugu. Gero bai baditugu herri larreak edo, mendian daudenak. Komunalak edo. Bai, komunalak dira. Eta erabiltzen dituzunak, normalean uda guztian. Justu iraila urria arte behintzat egoten dira behiak eta ardiak eta uste dituzu gauen eta hori. Bai, badute beren ura edateko lekuak, dena itxita dago, eta han primeran egoten dira, bere martxan. Bai, inork aztolatzen ez baditu behintzat. Ja, klaro, horrezat zakurren bat edo motoekin ibiltzen direnek edo... Okerrenak fijo hiek. Haiek ez die jarri zen harriei. Alderantziz, harriek eskapo egiten dute. Claro, normala. Izutuak. Hori da gure bizin martxa. Ardi eta behiak kanpoan daudenean, guk negurako prestatu behar, udan belarrak eta sartu, eta ez da bizi modu txarra. Nik batzuk esatu dute baserria gogorra dela, eta baditu gauzak, baina lan guztiak badute bere ona eta txarra. Ni adibidez irakaslean nintzen izan, ez da pentsatuta ere. Ni batzutan ere pentsatzen du zer raio egiten dute lan honekin beti zea hori gaztetxo singuratua. Normalean ez dute puñotakasoik egiten, ez dute, beraien zeak, betikoa, nik ere egiten nuena, ez da, bai, batzutan izten ez etxea, buruko, inorekin mintzatzeko gori gabe, eta burua kargau. Bai, eta gainera ere, nik uste erantzukizun handiko lanak ere badirela. Azkenean aurrak, personak ez hitzen ari zara, eta... Bai, zu badakizu argi bat ola ongi dijoan edo ez edo zuen zeta, baina nik ere jakin behar du pixka bat zergatzen den egun batekin. Gureak erremedio erresa dauka. Bai, erresa, gur benur, baina gure ez da hori. Bai. Ez bat ez bestea, kafe bat. Denetatik, normalean musikala zaila eta diez emakumeen agotz asko gustatzen zait. Ez. Bai. El juego de los espejos uste duzuela izena, holako thriller psikologiko bat. Ez, Sofin? Bai? Azkena Polonia. Ez dakit, oso memoria txarreko naiz. Hori oso zaila da, ezin azkenean toki batean bizi zarenean hori da ohituta, hortan zaude ohituta eta oso zaila da. Nik benetan ez dakit, zaren, etzako Iruña, ez dakit. Alde zarra, eta gero jendea, ez dakit, hori da besteik ez. Euskara, oso garbi. Eta nahiz eta azken 20-30 urtetan oso nabaria da, gehiago entzuten dela, eta baina, oso nabaria da. Falta dela hori. Iruña egun batean ikusteko, nik biko nintzateke, pote batzuk hartzen alde zarrean, eta ziudadelan, eta horrelako hori. Edo ibai inguruan ibili. Ni oso alperra naizela, oso berandu arte gustatzen zailo egitea, eta oso berandu arte irakurtzen edo egoten gauean. Ez dakit, zaila jartzen diazu, laboa gustatzen zaita, azkenean ere ez dakit, nire belaunaldian izugarrizko eragina izan du. Eta gero, gizarteak gero eta komplexoa da, gero eta erantzunkizun gehiago duzu, hori oso baria da. Hanka sartzen baldin bozu, okertzen baldin bazara, hori gero eta zailago da bideratzea. Gero eta arazo gehiago ikusten da gizartean, gero eta ume gehiago, familiak ez dakit ardura hundirik ez duela hartzen, edo lako gauzak. Eta gero hori guregan erratzen da. Bai, azkenean denan, taldean sartzen direnean, baina gero bakoitzak berea... Bai, bakoitzak badu bere mundua. Denetatik batzuk oso ongi etxean eta dena eta beste batzuk kontrolatzen zara. Ongi doanean dena oso horretxa da. Hori da. Bai, zuen diosuna, jendeaz da kejatzen dena ongi ateratzen baldin bada, ematen dugu kriston lan hona egiten dugula. Eta gauza bera egiten dut ondokarekin. Eta arreta gehiago agian, baina gaizketeatzen da batzutan. Iterazkero, ez da erresa, eta askotan irakasleari errua ematen dugu. Hori erresa, honek badu bere zitasunen bat, eta... Hori erresa da, baina, gu ere okertzen gara deno bezala, hori da nik hori nik ezin dut ukatu hori. Baina egia da oso batzuk ezin dira konpondu.
zaila bintzat. Oso zaila da, claro, inguruko giroa, familia giroa hori zuk hortan ezin zer ezertu. Oso zaila da. Bai, oso zaila da. Ez, eta bakoitzak bere gauzak ditu, handik kanpora, eta noraino ere sartu da noraino ez, hori muga oso zaila da, zen nik agian badakit gauza bat, edo ikusten da gauza bat, eta gara nola kontatzen, gurasoekin nola mintzatzen duzu horri buruz. Oso zaila da. Batzutan erreza, nola hartuko duten, ez duten. Batzutan ongi hartzen dute eta beste batzutan gaizki. Eta batzutan uste dute ez dakit, ez duzula zure lan ongi egiten eta saiatzen ari zara ongi egiten. Naiz eta okertu, Bai. Beste bat baina, bueno, nik bintzat fede honez egiten du. Zuk egiten duzun moduan. Eta zure negoziorako hona dena. Nik ere saiatzen naiz, baina. Ez da erresa asmatzen. Ez. Nik hori esan dute beti da, nik jendearekin tratatzen duten profesionalek nola irakasle edo mediku edo erizain berdintzait. Behar da izan nolako gogo edo zerbait hortara dedikatzeko, ez dakit. Ez dakit, baina hori zure lana bezala, zuri gustatu behar zaizu. Bai, baina esate baterako, kasu bat, fabrika baten lanen ari zarenean, zuk zure 8 orduak sartzen dituzu, han buzo aldatu eta etxera zoaz, eta antxe gelditzen da. Baina, jendearekin tratatzen duzu momentuan, nik pentsatzen dute, hori ez dela hein erresa, deskonektatzeko. Bai, egia da batzutan basoaz etxera eta ez da etxeko lana eramaten duzuelako, baizik eta buruan bueltan. Bueltak eta bueltak ber zer egin dudan honekin, egin dudan gaizki, egin behar dut hori hobetzeko, baina hori zurik gertatuko zizu gauza, bera. Nola antolatu, edo ez dakit ez? Guri, nik uste gehiago pasatzen zaigu, halako batean kontrolatu ezen dituzun gauzak izatea. Umatzen hasi balin mazaizu animali bat eta gaizki balin badator, horre izaten dira nik uste burua austerik handinak, edo gaixotasunen sartzen balin bada, edo bestela eguraldiaren araberare, bai, urte batzutan lehortea balin badoa, edo baina bestela ez da, gehienetan gauzak berdintzu izaten dira. Neguko lana hori izaten da, goizean bazkatu eta txaldean berriz bazkatu, eta txikiak direnei ere pixkate hori, behiratu, zaindu behar dituzu, baina bestela ez du ezagutzen dago. Baina ez pentsagorea oso ezberdina denik funtsean, azkenen gu saiatu behar dugula gauzak ongi hasi eta ongi jarraitu, eta gauzak okertzen direnen orduan bai, saiatu behar duzu zer egiten. Baina ez da bereziki, agian bada erantzunkizun handiagorik ez persona direlako hori bai. Oso ezberdina da, saiatu behar duzu zaintzen ongi. Batzutan esan duzu. Gehienetan bai, ematen du oso oskor jartzen ari garela, baina normalean jende gehienak egiten du ongi eta jazta. Eta ongi ataratzen denean poztasuna ere, bai ez? Nik batzutan ikusten dut, ez da egiten dela 2 urte, izan unan institutoan nire ikasle izan dako neska bat. Eta nire jode, begira. Ez dakit, eta bera aurten bat dut egin, astutan nuen aurten ere badago bat. Bai, edo nestoeko neska bat, eta nik ez nuen gogoratzen, ez nekao txikitza zen, eta neska aldatua dago, bai. Eta non diozu, zer zer. Bere lan izan zen gehiena, klaro, argi dago, baina, zer egin dugu. Bestek eragin txikiren bat izango zen. Minimo bat dima da, ebentzat, ez dakit. Gure herriek duena, gainerakoek ez dutena, pentsatzen dut herriko jendea, ze bestela, nire iruditzen zaite bakoitzarentzako norbere herria leku guztietan berdintsua izanen dela. Nik uste gure herriei falta zaiona dela gazte jendea bertan gelditzeko joera hori edo herriari baino nik uste herriko jendeari, gaztei batez ere hori falta zaigula. Gure herria egun batean ikusteko ni aurrena hasiko nitzeke ostatuan ongi gosaltzen hasiko nitzeke. Eta gero herritekia izan da, mendian buelta bat emanen nuke, nahiko larre eta leku politiak ditugu, eta gero herrian paseon ibili. Ez dut idolorik, ez zit idolotan sinestea eta gustatzen. Musika gustokoa? Gustokoa, nik uste kasik edozen gauza entzuten aldu dela goiz batean. Lanek egiten ali bali manaiz, normalen irratia aukitzen dut jarrita, bordan eta. Baina edozen gauzagatik beste zerbait nahi bali badut, oraintxe entzungo dut Zutagar, gero Mexikanak, gero La Polla eta gero eska edozen gauza. Bai. Nasketa, baina hola inongo zerikusirik ez duen musika ez. Hola oso komertzialak edo direnak gaur egungo reggaetoia eta holakoak ez, baina bestela
Kasik edo zer. Ezen gauza. Zuk ze entzuten duzu normalen? Pizkadenetatik, lehenago joliri errandian moduan, bai, pizkadenetatik eta izango emakumeen abotza asko gustatzen zait, eta orduan, ez dakit berdin zait, Janis Joplin ala Txabela Vargas, ez dakit berdin zait, dozen gauza. Bai, pizkaden nasketa handia, euskal musika asko gustatzen zait, lasaia baldin badu, musika, zarata, aguantatzen duen zarata bakarra da Baristorena. Bai, aguantatzen dugu. Hori betianik gustatu zait, rozetatik, baina gero beste gauza batzuk, gari batean barrikada, ez dakiz, eta hori gero eta gutxego. Eta nire nahiago duten musika lasaia eta etxan piztu hori eta lasai. Hori boladak ere izaten dira, batzutan ematen dizu, ez dakit, edozein gauza, Baristoren zerbait entzutea, eta halako baten zaude, nik ez dakit, iparraldeko Siberuko kantariak entzuten da. Edo diska bat erosi eta hilabete bat diska horrekin kotxean sartuta eta besterik ez. Eta gero jaspertu edo benda aztu mesedez diskutatuen zaitu berriz ikusi nahi. Baina berriz entzuten bali moduzu olako baten, gustora agian. Hola, handik demoraldi batera. Bai, gero handik pasa hilabete batzu, eta nor dago hemen, zer dago. Bai, eta gustora, bai. Bueno, hori ongi, bai. Bai, tabernetan da izaten da batzutan nahiko monotono edo barranda ateratzen zara edo, eta leku guztietan berdintxua dago. Bai, oso berdintxua. Leku berean egoten bazara den boluz ez ere askotan kantak errapikatzen dituzte. Jartzen dutela bukle bat, 2 orduko edo ordu batekoa. Edo tabernara norbait heldu da, eta beti kanta berdinak eskatzen ditu, eta orduan handik 10 minutura berriz beste norbait dator, eta berriz kanta hori eskatzen du. Nik ez da iei askerrak girori astuta dut oso gutxi eta erateatzen nahi hauean. Musikalki behitzen ez duzu faltan botako. Baina Iruñean gero eta gehiago bada nik ez da reggaeton edo lako disko eta gero taltogo ezin duzu ondoka egin hitz egin, baina aspertzen naiz berehala. Ezketan aritzeko zalea. Persona batzuekin ateatzen badin banez, nik dudan helburua ez da musika ez dakit ekaitza bat balitz bezala, hemen mintzatu nahi dut. Itzen dantzatu pixkat, hori da, saltza pixkat. Kontakeritza batzu, kontatu, eta hemen mintzat Iruñan taberna gehienetan jartzen duten musika volumenarekin. Baina hori gauez bakarra ez, hori egunez ere nik oso bat izan dute. Hori poteatzen edo ari zarela eta eta diozu, ze pintatzen du ordu honetan. Bai. Lasai ederran egon behar luken edo leku bat edo, eta hor jendeari belarri jarreta, ez esan duk? Eta hori herrian ere kabaitzen duzu, ala herrian ez dute musika inentu jartzen edo... Taberna bat bakarrik daukagut. Jabean ez da eta joan baute musika piztuta ozen, ala ez? Gauean gauean tope. Bereziki festetan dago. Jode, baina mermu hartzeko orduan ere? Ez, hortan nik uste, ez dakit musika entzun ere ez da jengo jendeak, herriko jendeak ibiltzen ditun oiuekin eta zalapartakin. Bueno, hori ongi dago. Ez, baina gauean da, bati bat festetan irekitzen da. Egun puntualak izaten dira, inauteriak, San Juanak eta udako bestak. Eta horietan, gauean ateratzen baldin bazara ere, Iruñeko edozein tabernetan bezala esi, suposatzen dut hori modan dagoela, eta gainera bado ematen du da hori, ez da, beharra dela gero eta fuerteago jartzea. Bai. Gero ere beti izaten da ez, polemika, orain zaintzu behar da, oraingoek entzuten dutena, ez da honna, baina azkenan beti aldatzen da musika ere. Beti izan dalako rollo, ez da, modan dagoena, eta hilabete batzuk besteik ez entzuten. Udatik udara aldatzen dira kantak. Nik izan dute alaba ez da izen bat hilabete abesti bera kantatzen. Iaz kontatu, despacito, dietako bai, isiliko za, letrak erresa dituzte, eta horrengatik jendeak ere musika ere oso arresa, eta itxaskorreak ez da. Frikismon ez dakiza galdera, zer da frikismo? Nere maniarroren bat edo... ez dakit erraten, ez dakit. Agian gauza batzuk egiteko modua beti hasten dute eskuberarekin, ala oinberarekin, olako tontakeriren bat batzutan. Ez beti, baina batzutan bai. Dela ordu bat ezagutu eta nahiko ibili gara izketan. Bueno, bai. Oso gustora, Egon zaite, bai. Ikusi zaituztet primeran. Bai, oso solasaldi polita esan duzu, gainera. Baina, bueno, saioaren denbora bukatzen ari da. Eta placer bat izan da, zuek entzutea eta hemen izatea. Eta esperientzia polita izan da aurretik ezagutzen etzen duten pertsona batekin solasean aritzea.
Jo, ni pensatzen un esper gogorro izan berzela, bueno, horrela, ezi gara, Eta jarraitzeko moduan, gustora, ez da gizu. Gustora gona ez da. Bai, ez? Errepikatuko zenuk orduan. Bai, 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 bai. Bueno, gonbidatuta zaudete. Vale. Edo zunerako, Vale. vale? Vale. Baina, bueno, zuek joan aurretik, sorpresa bat badugu zuentzat. Vale, orduan, etor zaitezte nirekin. Bueno, hemen duzue sorpresa, zuentzat egindako sorpresa. Bai, naiz ni? Peiok egin ditu zuen karikaturak, eta bai, ase artista, daukagun, hemen. Eta ikusten duzuenez, beraz da fijatu bakarrik zuen aurpegekin, Mila esker. Baizik eta esandakoarekin, ere geratu da, Ese honak. Bai, ez dut esan duz, baina ardozalea naizenik ere, asmatu duzu. Bai, bueno, oso politak, dira, eskerrik asko Peio, eta zuei, Aitor Joseba, eskerrik asko tortzagatik, eta, bueno, plazer handi bat izan da. Baita guretzat. Orduan, bala dizunarako, Vale. Baita zuk ere. Hemen gaude. Vale. Oso solasaldi ederra izan dugu arratsalde honetan, ezta? Espero dut gaurko saioaz disfrutatu izana. Zuek euskarazaleok eta Nafarroako herriak, mendiak, txokoak gustoko dituzuenok, zita bat baduzuen irekin. Hemen datorren astean, Euskal Zitin, Xaloa telebistan. Hurrengor arte! Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.